Jesusen berpizkundea da itun barriko agerkundearen bihotza. Jangoikoa kreazio barriari hasiera eman deutzota. Espiritu Santoa bialduz Kristoren ikasleen alkartea zorrazten dau. Eleiza sortzen da. Alkartasun, zenietasun, ogiaren zatitze, eukaristio otoitz eta erdibanatxelez. Kontaketak askotan gauza perfektu moduana kontaten dabe, baino egile dauan. Eta horrezegatik, behitu behar dugu nolakoa dan idealizia senyora, azkenengoa. Hau da geuretzat be, geure azkenengoa. Ibilbidean gauz, eta batzutan akatza egingo dugu, baina helmuga. Lukasek esaten euskun moduan, hau da gure helmuga. Eta horrezegatik, Lukasek mauseko ikasleen kontaketan maitasuna handiz azaltzen dau. Fedon guztiok bizi behar dugun argitazpen prozesua. Itxura guztia galdu gabe. Jesus agertzen jake, baina ez dabe ezagutzen. Idazki santoak aldantzen deutzu ez. Eurak konturatu harik. Espirituaren barruko argia emoten deutze. Ogia zatitzera iritze arte. Kristoren argitazpen barik, akompainamendu barik, kasunetan zein beste edo zeinetan, ezarek ez guk ezin dugu berpiztuaren agerpena autortu. Itzean, Eukaristia eta atzerritarraren aldeko harreran idazki honen azaleaktik baino agertzen ez diran hiru irizpide nagusiak berpiztuaren agerpena autortu ahal izateko. Emauseko gainerako ikasle Jesus agertu jakela esaten deutzenean, hone bezera dinoe, egia da Simoni agertu jako. Seguronik oize da agerkundearen lekukotasun irmo emoten dagoen esaldia. Alan be, sekula ez dabe, garrantzitsuena dan agerkunde hori azaltzen. Kristau alkarteak beste barik lekukotasuna emoten dau. Lukasek ez dino Pedro, Simon baino. Seguronik hasierako oroitzapen historikoaren eraginez hau da. Jangoikoaren erreinuko bidean berpiztuen atzetik jarraituz alkarregaz bidea itzeko. Autoridadea aurkitzen da benetik. Bideo hori egiteko euren gainera, Kristo salbatzaaren barri ona iragarri daien, izuriko dan espirituaren zezinbesteko laguntza eta gidaritza izango dabe. Postu daitela beti bizi barritu eta gaztetu dozun zure herria. Egizu zure seme alaba ordeko izatea, berrezkoratu izan azposturik, usterik zendoena zitzaron daigula biztuera eguna. Lehenengo etoitzak erakusten duzku nolakoak izan behar daben gure bideak. Paskoa jaunagaz goratzen. Guzti hau berpizkundeak eleiza gure espiritua barritu eta gazteten dagoalako. Izan be, jangoikoaren seme alabak izateak indartzen eta finkatzen gaitu. Egun batean berpiztuko garan itxaropenean. Kristok eriontzea zuntzitzen dau, guri bizitza barria emoteko. Hori, otoitzonegaz ikusten dugu, paskozoko deia hause dala, gutako guztiarentzat betiko bizitzarako dituak gauzela jakitea, ikustea eta bizitzea. Onartu jauna, zeure eleizak posik ekarritako eskaintzak eta golako posea mundu utzasun eskero, emoiozu frututzat betiko zoriona. Oparien gaineko otoitzak eskatzen dutzo jaunari, guk ardauatagia aurkezten ditugun bezala, aurkez dezala alaber jaunagaz goratzen gaitxuana. Kristoren berpisteak ematen baitezku, hainbeste postasunaren arrazoia. Hori da ez besterik, berpizkundean pentsauz, Kristino bezala ez bizitzea gure fedearen oinarredan guztia alde batera ustea da. Izan be, Kristok ez badau berpiztu utza da gure fedea. Paulok dinoan bezala. Horrezegatik eskatzen dutzagu jaunari, gube parte ahal izatea. Danok dituak garan betierako post horretan. Bere gorputza gurutzen eskenik euren betera ekarri ditu lege zaharreko sakrifizioak. Eta gu, salbatzeko zuri bere burua emonez bera eginda abade, altara eta pari. Pasko 5. prefazioa da, Kristok gurutzean azken erlaino nola eban bere burua kontaten deuskuna. Baina Pasko prefazioa danez, gurutzea ez da amaiera. Erakusten duzkune da,
amaiera da berpizkundea. Kurtzean profeziak beteten dira, itun zaharrean sakrifizioa handiago batek gainditzen dau. Kristok gure alde, gure salbazioarako dagoen bete beharraren, bere buruak kurutzean eskaintzen da. Berat, gure bateok bat, gure izaerako 3 puntuak, biktima, altara eta badia, ikusten dugu bezala. Horregatik biktima da Eukaristian odoli bagako sakrifizioari gara egiten. Horregatik esaten dugu Eukaristian altara Kristo dela. Eta horregatik esaten dugu be, abadie Kristoren pertsonaren jarduten dagoela. Hau guztia ezin leiteke izan, Kristoren bizitzaren eskuzabaltasuna ikusten ez badugu eta bizitzen ez bagara. Bihotzenez jauna, zeure herriari eta betiko biziren sakramentuetan, erabarrito dozuenez egizu hildu daitela aintzaz beteko dan, araiaren biztuera ieskorra. Azken oteitzonetan eskatzen dut txago jaunari, niretzat eta zuretzat begira on hori, dauan begira hori gure bizitzetan bizten jakin dezagula. Betierako bizitza sakramentu horietan barriturik, jaunak berpizkunde aintzatzu horien bonde dizagun ditua bakara. Maite gaituelako ematen duzku, maitasunak aldatzen gaituen bidea dalako.